EHU podcasta, Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. Usue Mori Carrascal, donostiarra, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea da. Matematikan eta adimen artifizialean aditua delarik. Formakuntzari dagokionez, matematikan lizentziatu zen, baina doktoregoa informatika ingenieritzan egin zuenez, informatika ingenieritzan doktorea da. Gainera, matematika aplikatuan eta sistema adimendunetan masterrak ditu. Egun, Euskal Herriko Unibertsitateko Konputazio Zientziak eta Adimen Artifiziala saileko irakasle agregatua da. Eta 2024tik Adimen Artifizialeko graduko koordinatzailea. Hau guztia Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatetik egiten du. Eta aurten fakultatearen 50. urteurrena denez, zorionak ere bai esan beharko dugu, zorionak. Esan beharra dago ere, Intelligent Systems Group ikerketa taldeko kidea dela, eta 50 urtetara iristen ez den arren, 20 proiektu baino gehiagotan parte hartu du. Horietako 3 ikerlari nagusi gisa. Argitalpenetan ere ez da atzean gelditzen, izan ere 20tik gora artikulu indexatutako aldizkarietan ditu. Bere interesa arlo nagusia ikerketari dagokionez, jakina batez ere denbora serien datu mehatzaritzan eta analizian kokatzen da. Kaixo, zer moduz Usue? Kaixo, ondo. Eskerrik asko. Bueno, zuri etortzeagatik, gure fakultate honetara, leioara etortzeagatik. Lehendabiziko galderarekin hasiko naiz, tita baten. Usue, zenbat jende askok uste du adimen artifiziala ChatGPTrekin jaio dela, baina hau ez da horrela, ezta? Noiztik egiten da ikerketa adimen artifizialaren arloan, eta noiztik esan daiteke adimen artifiziala dela? Ba ez, esan dezun bezala, adimen artifiziala etzen inolaz ere ChatGPTrekin jaio. Adimen artifiziala kontzeptu teoriko moduan, hau da, izaki artifizial adimendun bati buruz, aspaldi hitz egiten den gai bat da, hasieran mito eta lehendekin lotuta, eta geroago filosofoen eskutik. Informatikaren arloan ere, Ada Lovelaceek 1840 urte inguruan, ja teorizatu zuen makinen ahalmenei buruz, eta kalkulu ez haratago musika eta artea prozesatzeko gai izango zela aurreikusi zuen. Alan Turinek ere 1950 urtean artikulu oso garrantzitsu bat argitaratu zuen, eta bertan makinek pentsatzeko ahalmena izango zutela espekulatu zuen. Hala ere, ofizialki eta ja pixka bat teoriatik praktikara pasata, adimen artifiziala zientzia arlo bezala eta ikerketa arlo bezala 1956 urtean inauguratu zen Dartmouth Collegeen egin zen kongresu batean. Geroztik, arloak gorabehera nabariak izan ditu, urrezko garaiekin, finantziazio izugarri handiak jaso dituen aroekin, eta baita adimen artifizialaren neguak deitzen diren beste garai batzuekin. Eta orain berriro ere boom hoietako batean gaude. Orduan, zein adibide simplek erakusten aldigute adimen artifiziala hamarkadak daramatzala gure artean? Adimen artifizialeko sistemak asko aldatu dira urtetan zehar, eta agian lehen adimen artifizialeko sistemak, eta ezkigu ja hain adimenduak iruditzen gaur egun daukaguna ikusita. Baina, adibide batzuk jartzearren, 1950ko hamarkadan, xake programak sortzen hasi ziren eta ordenagailuak lehen aldiz, gizakien aurka jokatu ahal izan zuen. Urte batzuk geroago, 1987an, IBMren Deep Blue izeneko makinak Garry Kasparov xake txapeldunari irabazi zion. Beste adibide bat da adibidez, ahotsaren ezagutza, 1960 hamarkadan IBM Shoebox izeneko makina bat, gai zen zenbait hitz eta zenbaki ulertzeko, 6 bat, 7 bat hitz. Gaur egun, teknologia horrek jarraipena du, Siri edo Alexa bezalako laguntzaile digitaletan.
Horrez gain, telefonoetako dei automatikoak, posta elektronikoko spam iragazkiak eta bideo-jokoetako aurkari artifizialak ere adimen artifizialaren adibide nahiko zaharrak dira. Eta guztiek erakusten dute adimen artifiziala ez dela gaur egungo moda bat, baizik eta urte askotako garapenaren emaitza. Oso ongi. Zure ikerketa batez ere izaera temporaleko datuen mehatzaritza, hau da, datuen bilketa eta analisiaren arloan zentratzen da. Okerrez banaiz, behin datuak saskian, edo beki esan da, bagonetetan, ez da, hau txistea, mehatzetaz ari baikara, ondoren zuen lana patroiak identifikatu, joerak ulertu eta etorkizunari buruzko iragarpenak egitean datza. Gure eguneroko bizitzan nun antzematen da gisa horretako ikerketa? Bai, zuk esan bezala, gaur egungo adimen artifiziala gehien bat datuetatik ikastean oinarritzen da. Nire kasuan datu mota espezifiko batekin egiten dut lan gehien bat, eta datu hauek dira denbora seriak. Datu hauen ezaugarri nagusia da denboran zehar jasotzen direla, eta adibide bat erraz ulertzekoa izango litzake hilabete batean adibidez, herri batean orduro neurtutako temperaturak jasotzen duen denbora seria. Datu berdinak 1000 herritan jasoko bagenitu, denbora seria asko eukiko genituzke eta datu sorta oso handia. Nire lana da horrelako datu sortetatik patroiak ateratzea, sailkapenak egiteko, iragarpenak egiteko, anomaliak detektatzeko eta bar. Pixka bat pentsatzen jarrita horrelako datuak ia edonon sortzen direla erraz hautematen dugu. Adibide pare bat jartzearen, medikuntzan paziente baten konstanteak monitorizatzen ditugunean, denbora seriak ditugu, edo industrian makinak lanean dauden bitartean sentsorek gertatzen ari dena jasotzen badute, horre ere denbora seriak dauzkagu. Datu horietatik informazio erabilgarria ateratzeko, adimen artifiziala erabili dezakegu, eta nik hortan lan egiten dut. Eta nola laguntzen dizue adimen artifizialak patroi horiek aurkitzen edo iragarpen horiek egiten? Esan dudan bezala, adimen artifizialeko algoritmoek datu multzo handietatik ikasten dute. Errexago esan da, adibide pila bat ikusten dituzte eta nolabait orokortu egiten dute. Adibidez, demagun bihotzeko gaixotasun jakin bat iragartzen duen eredu automatiko bat eraiki nahi dugula. Gaixotasun hori duten eta ez duten paziente pila baten elektrokardiogramak jasoko ditugu eta horiek izango dira gure datuak. Elektrokardiograma bakoitzak etiketa bat izango du, gaixo ala ez gaixo esango diguna. Elektrokardiograma bakoitzari etiketa horiek erabilita eta sartuko ditugu datu guzti horiek oinarri matematiko eta konputazionala duen algoritmo batean eta horrekin prozesatu egingo ditugu eta lortuko dugu eredu bat. Eredu hori gure datu multzora ahalik eta gehien doituko da eta saiatuko da ahalik eta hoberen sailkatzen dauzkagun pazienteak. Behin eredua eraiki dugunean gure datu sortatik, erabili dezakegu paziente berriak gaixo dauden ala ez dauden sailkatzeko. Lehen IBM, pentsatze dute baliteke, estatu batetan, Euskal Honun batek entzutea podcasta, berriki, enpresa honek Eusko Jaurlaritzarekin batera, Donostian IBM edo IBM Quantum System 2 gisa honetako Europako lehendabiziko ordenagailua inauguratu dute. Zuek ere erabiliko duzue? Justo gure fakultatea nahiko involukratuta egon da ordenagailu honen inaugurazioan. Ordenagailu hori da munduko ordenagailu kuantiko potentenetakoa eta estatu batuetatik kanpo uste dut 2 bakarrik daudela ezaugarri horietakoak. Hala ere, esan beharra dago, kuantum teknologia oraindik nahiko hasierako fasetan dagoen teknologia dela eta ordenagailu hori dagoela bideratuta kuantum konputazioko ikerketara. Adibidez, gure arloan, badakit logistika eta optimizazio problemak algoritmo kuantikoen bidez nola ebatzi daitezken aztertzeko erabili nahi dutela. Baina ez du balio momentu hontan adimen artifizialeko edozein ataza ebazteko. Orduan nik oraingoz gutxienez ez dut erabiliko, oraingoz ez dudalako konputazio kuantikoa erabiltzen, oraingoz, baina nire taldeko kide batzuk bai egiten dute ikerketa arlo horretan, eta bai izango dute erabiltzeko aukera. Eta gure ikasleek ere, adimen artifizialeko eta ingenieritza informatikoko graduko ikasleek irakasgai badaukate, Fundamentals of Quantum Computing, eta bertan ere aurre ikusten da erabili ahal izango dutela ordenagailu hau.
Zorionekoak informatika fakultateko ikasleak, ulertzen dut hori privilegio bat dela, ezta? Bai, aukera oso ona da. Azkenean, momentu hontan, hain benetako ordenagailu kuantiko gutxi daude, normalean algoritmoen bertsio kuantikoak probatzeko simuladoreak erabiltzen direla eta ez benetako algoritmoak. Eta orduan, eukitzea benetako algoritmo bati akzesoa, bai oso interesgarria da. Osasunera bueltatuko gara, partaidezaren ikerketa taldean edo zure fakultatean egin dira ikerlanik arlo honetan osasunaren inguruan, eta nola lagundu aldizue, eta zein medikuntza arlotan uste duzu duela potentzial handiena adimen artifizialaren erabilerak? Adibide bat jartzearren duela urte batzuk, nire ikerketa taldeko ikerlari batzuk, Jeronimo Hernández González, Iñaki Intza eta Jose Antonio Lozano, Donostia ospitaleko mediku talde batekin egon ziren lanean, eta in vitro ernalketan obuloen aukeraketa hobetzeko sistema batzuk diseinatu zituzten. Hori da adibide bat, baina nire aldetik, nik egindako lana aipatzearren, duela gutxi hasi naiz neurozientzia arloan tesi bat zuzentzen, Bio-Gipuzkoako ikerlari batekin eta nire taldeko beste ikerlari batekin, eta helburua da adimen artifizialeko teknikak erabiltzea garunaren zahartzea neurtzeko edo aztertzeko eta fenomenoa hobeto ulertzeko. Orduan, pentsatu behar duguna da, medikuntza arloan datu izugarri pila sortzen direla, bai irudi moduan, bai sensore eta neurketetatik, eta askotan datu hauek ezin direla eskuz tratatu. Orduan, hor sartzen da adimen artifiziala eta hor bere garrantzia. Hildo horretan sakondu nahi nuke pixkatxo bat, nola lagundu dezake adimen artifizialak? Adibidez, Alzheimerra edo Parkinsona bezalako gaixotasun neurodegeneratiboen iragarpenetan? Momentu honetan iragarpena esatea igual askotxo da, baina neurozientzietan sortzen dene datuak nahiko zailak direlako. Paziente oso gutxi egoten dira normalean, edo gutxienez hemen Euskal Herri mailan dauzkagun datu baseetan, eta bakoitzarentzat bere garunaren irudi asko, dimentsio askotakoak, oso datu zaratatsuak dira, orduan datu komplikatuak dira adimen artifizialarentzat ere, baina esan bezala, oraintxe hasi berri dugun tesian, Inigoren tesian, helburua da, garunaren irudiak erabiltzea garuna nola zahartzen den hobeto ulertzeko. Zehatzago, hizkuntzarekin zerikusia duten funtzioetan zentratzen gera, oraingoz paziente sanoekin gabiltza, baina abiapuntua da garunak eta haren zahartzeak normalean nola funtzionatzen duen hobeto ulertzeak agian lagundu dezakela zenbait gaixotasun lehenago hautematen. Zorterik dugun. Ondare proiektuko ikertzaile nagusia ere bazara. Adimen artifiziala erabiliz onura sozialeko ekimenak aurrera eraman nahi duen proiektua, alegia. Zertan datza zehazki ondare? Zer ezagutza arlo daude inplikatuta eta zer bilatzen duzue horrekin? Duela pare bat urte hasi genuen proiektu hau eta 3 helburu nagusi ditu. Hasteko denon onura bilatzen duten adimen artifizialaren aplikazioetan lan egitea, baina ez hori bakarrik, bigarren helburu bezala, adimen artifizialean interesa duen talde interdisziplinar bat sortzea ere nahi dugu. Eta denon artean, adimen artifizialari buruz hausnartzea. Azkenik, formakuntza ere da ardatz garrantzitsu bat proiektu honena, bai publiko orokorraren formakuntza, bai profesional mota ezberdinena, bai gure ikasleen formakuntza espezifikoak, bakoitzarentzat formakuntza espezifikoak diseinatzen ditugu, arlo ezberdinak landuz eta beti ere adimen artifiziala eta onura soziala buruan izan da. Oraingoz, proiektua informatika fakultateko 10 irakasleek osatzen dugu, eta ekimen ezberdinetan kolaboratu dugu, filosofiako, soziologiako, zuzenbideko, hezkuntzako, komunikazio zientzietako eta enpresaritzako irakasle eta ikerlariekin. Bai EHUkoak eta baita unibertsitate europear batzuetakoak ere zuzenbidearen kasuan. Adimen artifiziala aplikatzeko duzun ikuspegi sozial horrek aurten Gladys saria irabaztera eraman zaitu. Gladys del Estal saria ingurune digitaleko emakumeak saritzeko asmoz .eus fundazioak eta Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateak 2021 sortu zuten zientzia saria da. Zer esan nahi du zuretzat zera aintzatezpen honek?
Sorpresa eta poz handia izan da egia esan. Badakit, jende oso potentea, neska oso potenteak aurkezten direla, eta, zen lehenengo aldia aurkezten nintzela, eta egia esan ez nuen espero irabaztea. Ikusgarritasun aldetik izugarria izan da, egia esan, ez nuen espero hainbeste tokitan agertuko nintzenik, eta sariaren helburua hori izanik, neurri batean pozgarria da emaitza hori ikustea. Gaur egun gizartean dagoen mundu digitalaren beste irudi bat emateko balio badu, uste dut merezi duela. Emakumezkoen erreferente berriak sortzea, indartzea, esan duzu moduan, Gladys sariaren helburu nagusienetako bat da. Mundu digitalean emakumezko erreferente falta dagoela uste duzu? Bai, ezta? Bestela litzateke alako saririk egonen, baina azalduko diguzu pixkatxo bat honen garrantzia? Bai, generoa eta generoaren kontua informatika fakultatan eta batez ere ondare proiektuan nahiko presente daukagun gaia da, eta ez da kasualidadea, eske arazo bada. Oso emakume gutxi gaude gure arloan, eta pentsa gure ikasleen 20% inguru bakarrik direla emakumeak. Honen aurrean, fakultateko emakumeak nahiko kontzientzatuta gaude duela urtetatik, eta urteak daramatzagu prentxan artikuluak idazten, irratian ateratzen, haur eta gaztentzat tailerrak egiten, informatika arloan emakumeen bisibilizazioa ahalik eta gehien handitzeko. Eta aurreko urtean, okurritu zitzaigun gure ikasleak ere involukratzea, aurrei tailerrak ematen, eta izugarrizko sorpresa hartu genuen, 26 neska apuntatu zirenean voluntario. Hori da, dauzkagun neska kopuruarekin 26 pila bada. Oso esperientzia polita izan zen, bai ikastoletan oso pozik geratu zirela, eta baita gure ikasleentzat ere. Eta aurten forma eman diogu, ondare barruan tokitxo bat egin diogu, izena jarri diogu, Jak Morea deituko diogu, eta ikaslei formakuntza txiki bat eskainiko diogu, kamisetak eta pegatinak egingo ditugu, aurten atope. Eta komunitate txiki bat sortzea lortzen badugu, eta gure neskak gaztetxoen referente bihurtu, zoragarria izango zen. Nik pak osoa nahi dut, nahi dut kamiseta, nahi dut pegatina, bizera, eta mesedez, entzun dizut esaten ez dugula utzi behar adimen artifiziala enpresa teknologiko handien esku soilik geratzen. Zer arrisku dago hori gertatuko balitz? Enpresa horiek azkenean haien interes ekonomikoa dute helburu bakarra edo gutxienez nagusiena, eta hori oro har ez da izaten denon onurarekin bateragarria. Adibide argi bat da ingurumenari dagokionez, argi dago adimen artifizialak energia asko kontsumitzen duela, eta datu zentro erraldoiek elektrizitate eta ur kantitate handiak behar dituztela funtzionatzeko. Eta ez dirudi gehiegi axola zaienik, ez da? Bestalde, enpresa teknologiko handiek adimen artifiziala garatzen dutenean askotan gardentasun falta nabaria dago. Ez dakigu nola funtzionatzen duten zehazki algoritmoek, nola erabiltzen dituzten gure datuak, nor kontrolatzen duen informazio hori, eta horrek boterea handia ematen die enpresa gutxi batzuei eta gizartearen gainetik jartzen ditu nola baita. Eta Euskal Herrian aipatu duzu datu zentro erraldoiak, ezta? Ur kantitate handiak erabiltzen dituztela. Euskal Herrian badugu halako datu zentro erraldoirik edo nun daude gure datuak gordeta? Ez, Euskal Herrian ez dugu horrelako zentro erraldoirik ez dago oraingoz gutxienez. Orduan, erabiltzen ari garen zerbitzuaren arabera, datuak joango dira alde batera edo bestera. Google, Microsoft edo horrelako enpresa handien zerbitzuak erabiltzen ditugunean, sortzen diren datuak, haien datu zentroetara joaten dira. Gure kasuan Europan badago normatiba bat exigitzen duena datuak Europan gorde behar direla, beraz, jungo lirateke Europako datu zentroren batera. Gaur aterako naiz pixkatxo baten gure gidoi zoragarri ontatik, baina gaur justun Amazonen erori da, ez da, zentru hauetako bat erori da, eta kontua da, gure datuak Europan egon behar duten arren, edo datuek Europan egon behar duten arren, Virginian,
Virginia estatuan omen zeuden bilduta eta guk ere guri ere eragin, ez dakit nola baiteko eragina izan du horrek. Hori normala da, esan nahi dut, gure datuak han egotea edo... Berez, normatiba aldetik hori esango nuke datuak Europan gordetzeko beharra dagoela, baina bueno, esan bezala enpresa horien datuen kudeaketa nahiko opakoa da, eta orduan, bueno, zaila da ere jakitea zehazki nora doazen. Gero ere hor normatibaren letra txikia irakurrita, pentsatzen dut egongo direla moduak, gauzak modu batera edo bestera egiteko. Eta bidea ere bai, bidea egiten da ibiliz, ezta? Pentsa orain hasiera batean pixka bat baikorrak izan beharko genuke eta pentsatu gauza guztiak bezala bideratuko ditugula, ez? Diot nik. Saiatuko gara betzat. Zer egin genezake adimen artifiziala era demokratikoago batean garatzeko? Alegia, posible da guztion artean erabakitzea zer nolako adimen artifiziala nahi dugun eta zertarako? Bueno, oso zaila da, hori. Berez daude iniziatiba batzuk, adibidez Espainiako gobernuak izan du iniziatiba bat, adimen artifizial sistemak modu hobeagoan eraikitzeko, adibidez datu kooperatibak sortuz, transparentzia aldetik eredu garbiagoak edo gardenagoak sortuz, alborapen gutxiagorekin, kodea eta eredua irekiak izatea, daude iniziatiba batzuk, baina arazoa da, iniziatiba horiek ez daudela, edo eredu horiek ez daudela denon eskura modu erres batean. Ez gutxienez, beste teknologika handien ereduekin konparatuta nahiko, hasieran daude. Teknologika handien sistema horiek oso eskura daude, geroz eta gehiago egongo dira, eta egia esan, gaur egun beste inork ez dauka gaitasunik horrelako sistema hain handiak eta hain potenteak hain azkar sortzeko eta gizarte guztira helarazteko. Orduan, puntu honetan, nik uste dut kaleko jendearekin lana gehiago joan behar dela formakuntzatik. Gizartea formatu behar da. Uste dut jendeak adimen artifiziala erabili edo erabiltzen hasi dela, nola funtzionatzen duen ondo jakin gabe, eta hortik datoz erabilera txarrazko asko, ez jakitasun handia, sensazionalismo handia ere, ordan gutxi gora bera ulertzen badugu adimen artifizialeko ereduak nola ikasten duten eta nola funtzionatzen duten, kontzienteago izango gara, gure informazio pila bat ematen ari garela, sistemak alborapenak dituztela, ez dutela beti asmatzen, faiatzen dutela, eta sortu dezakegu eztabaida bat edo hausnarketa bat formatua, formazio batekin gaiaren inguruan. Gainera, honek ere erraztuko luke ulertzea ze limitazio dauzkan adimen artifizialak eta zertarako erabili dezakegun eta zertarako ez. Bai, zalantzari gabe guztiok ikastarotxoak egin beharko genituzke. Bai. Adimen, hasiko gara bukatzen, adimen artifizialak mundua ulertzeko ikuspegi ortodoxoena edo orokorrena, mendetan potereak ezarri duen ikuspegiarekin erantzuten aldigula aipatzen ari zara, halako zerbait. Adibidez, nire galdera da, kolonizazioa pairatu duten lagunen datuak edo sexu genero matrizaren hierarkian, B-bean daudenen datuak kontutan hartzen ditu, esan nahi dut, gukalako galderaren bat eginen bagenu, jende multzo hau kontutan izanen luke adimen artifizialak? Berez, errexu ulertzeko adimen artifizialak zentzu honetan funtzionatzen du, estadistikak funtzionatzen duenen antzera. Pertsona multzo horiek oroar datu baseetan gutxiago agertzen dira, arrazoi ezberdinengatik, eta orduan ereduak entrenatzeko, entrenatzen ditugunean dauzkagun datu baseekin, alborapenak agertzea nahiko ohikoa da. Arrazoia da, ereduak normalean diseinatzen direla ahalik eta gehien asmatzeko, hau da, erroretasa txikiak izateko. Talde hauen datuak gutxiago agertzen direnez, datu baseetan, eredu hauek naiz eta oso gaizki funtzionatu pertsona hauengan, horrek ez dauka ia eraginik batez besteko errorean. Beste jende guztiarekin oso ondo funtzionatzen badu, azkenean
gu ez badegu zehazki begiratzen zer gertatzen ari gen, ez gera konturatzen pertsona horientzat ez duela funtzionatzen. Orduan, adibide tipikoa da, adibidez, aurpegia rekonozitzeko algoritmo edo sistema bat, ikastea iaia denak pertsona txurien argazkiekin, eta pertsona beltzen argazki gutxi batzuekin bakarrik. Naiz eta ereduak pertsona beltzekin oso gaizki funtzionatu, nola beste jende guztiarekin oso ondo funtzionatzen duen, bakarrik fijatzen baldin bagera bat azbesteko errorean, ez gara konturatuko, beltzekin oso gaizki egiten duela. Eta hori izan da, urtetan zehar algoritmo ezberdinekin gertatu dena, alborapenak izan dituztela. Orduan, ereduak denontzat ondo funtzionatzea nahi badugu, espezifikoki diseinatu behar ditugu, haien helburuak berdefinituz. Hau da, bat azbesteko errorea ez du izan behar ereduaren helburu nagusia. Eta orduan, hori datu sorta egokiagoak erabili, eta bar. Orduan, lan handia dago, eta arlo hau da ikerketa lerro oso garrantzitsu bat gaur egun adimen artifizialaren munduan. Usue, zalantzarik gabe beste behin gonbidatu beharko zaitugu, honen bigarren partea entzun analizateko. Eskerrik asko dena dela gurera etortzeagatik. Zuei gonbidatuagatik, mila esker. Eta asko ikasi dugu, hemendik aurrera adimen artifiziala erabiltzerakoan kontzienteago izanen gara, eta inoiz fakultatetik gure datuak eskatzen badizkiguzue, gustora partekatuko ditugu, baina letra txikia oso ongi irakurri ondoren. Elkar gaitezen beste behin, esandakoa, ahalik eta lasterren, zuen ikerketaren ingurukoa goitik bera jakin nahi ditugu eta. Eskerrik asko. Eta agur esan aurretik, eskerrak ere eman nahi dizkiegu Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketaren gizarte edapenerako zuzendaritzari, bitartez ikerketa taldeari, eta nola ez, irakaskuntza sistema publikoari. Gogoan izan, Euskal Herriko Unibertsitateko EHU podcasta Campusa newsletterrean eta ohiko audio plataformetan entzun ahalko duzuela. Mil esker, entzuteagatik, eta laster arte, aio! EHU podcasta entzun duzu. Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. EHU podcasta, entzun eta zabaltzazu.